Gaur egun gero eta edatuago daude gure etxeetan bozgorailu adimendunak, ezta Alexa eta Googleen bozgorailu horrek. Baina horiek euskaraz ez dakitenez, Microsoft Windows proiektuan nahi izan dugu olako euskarazko bozgorailu adimendun bat garatzea. Eta orduen oinarritxu gare Microsoft deitzen den software libreko bozgorailu adimendun baten proiektuan, eta horri gehitu dut pixkat, Luiarren teknologiak, ezta, hizketaren ezagutza eta hizketaren sintesiko teknologia. Teknologia hau printzipioz etxean eta erabiltzeko da, eta momentu sortu duen teknologia hau softwarea bakarrik da, hardwarea bera hau da bozgorailua eta merkatuan jartzeko edo jendearen eskura eta jartzeko, oraindik baditugu lanak egiteko, bai guk eta bai Microsoft erakundea berak oraindik ez du kaleatu bere bozgorailuan hardwarea. Garrantzitsua da teknologiak ez behartzea gaztelaniaz edo aritzera, orduan karriko duguna da, hori euskeraz ere egin alizatea beste esparru baten, ez da teknologia eta aizia lotzen dituen esparru honetan. Pentsatu nahi dut, horrelako teknologiei eta proiektuei esker, ez gu bakarriko, eta denon artean egiten ari garen gauzekin, lortuko dugula gero eta euskaldunago bat, euskaldunontzat euskaraz bizitzeko gero eta aukera gehiago emango dituen espazio bat izatea.